Kaixo, urriak 21, astelehena, Nazio Batuen eguna. Gaurko egunez, duela 75 urte, 1957ko urriaren 24an, Walt Disneyk bere enpresan komunistatzat zituen langileak salatu zituen Amerikako Estatu Batuetan. Amerikaren kontrako jardueren batzordean. Zinemaren industrian lan egiten zuten ezkertiarren jazarpena hasia zen. Izar ospetsu ugari komunista potentzial gisa zeuzkaten. Industriako jende ugarik uko egin zioten batzordean parte hartu eta lankideak salatzeari. Horien artean dira Humphrey Bogart edo Frank Sinatra. Disneyk parte hartu eta sindikatzeko lan egin zuten lankideak komunistak zirela esan zuen. Betirako markatuta geratu ziren industrian.